gure leheniko partida orkestera. Atzo Leire Garaik lortu zuen, emakumezkoen lauterdiko txapelketako finalerako txartela eta gaur jakingo dugu, eta berak erai noski Leirek zein duen kontrarioa. Bi pelotariak Gipuzkoarra ditugu, biak oso gazteak. Gerriko Gorriz daukaguna bidanikoa da, Zuberri elkarteko, 17 urte ditu, Miren Larrarte, arratsaldean. Bera aurkaria Gipuzkoarra, Arroa Behekoa, Zestoako pelota elkartean dabil, 16 urte bete berriak Naroa Agirre, arratsaldean. Epaileak, Inigo Labaka, arratsaldean, Rufino Rekalde, arratsaldean. Eta esandakoa, gaurko irabazleak, datorren larunbatean goizean, 11etan finalak, Leire Gararen kontra jokatuko du. Suerte dena. Arratsaldeon. Beste arratsalde batez hemen gaude. Hasiko da oraintxe bertan emakumeen arteko bigarren final aurrekoa. Naroa Agirre eta Miren Larrarteren arteko norgehiagoka. Sakea urdin izan da, beraz Naroa Agirrek aterako du. Horatu finalean jada Leire Garai Gasteiztarra dagoela, eta finala larunbat goizean 11etatik aurrera izango du. Hasia partida. Pelotegan. Larrarte alturaz. Txokoan. Nakua Larrartek. Paso. Moztu. Zabaldu Larrarte. Beste errino batez da. Tantoa. Midani errenentzat. Gipuzkoar hemen. Partida honetan. Miren Larrarte eta Naroa Agirreren artekoa. Favoritoa Gorriz dugun pilotaria. Bada Miren, beren labiziko sakea. Paletarekin, atera, baino ez zine eraman. Naroa Agirre. Bi eta huts. Du hemen neskak bai takoekin, tokatzen dutela. Eta badoa Larrarte. Ona da. Eta ez da ondo jarri Agirre arrestatzeko garaian. Oso goitik hartu dio errefera horri eta tantoa Miren Larrarterentzat ondo ateratzen nahi da. Bidaniko pilotaria. Badoa, 3 eta huts. Goratu, partida hau 18 dugula. Bainar dira, eskubiz, esku bat ere gozatu, eta tanto. Zuztu gozatu, berak joan zaio, baino, txapa gainean, eta Larrartek ezin eraman. Lehenengoan Naroa Agirre. Bat eta 3. Sakea 3-tik 3 da. Eta bostan barruan. Botatu behar dutik eta. Ez dago pasarik. Falta bosta. Larrarte zabaldu. Nakua, zabalean, eta tanto ederra Agirre. Bi eta 3. Zestoako taldean dabilen pilotaria, Naroa Agirre. Sake gaiztoa, errezkoa bikaina. Esperatu. Zerrez ondo. Larrarte. Baina beste Naku bat zabalean. Txokoan gatu batzan Larrarte eta 3. tantoa Agirrerentzat. Partidua partzialez hasi da, 3 eta huts hasi da Larrarte, eta beste 3 eta huts Agirrerentzat, beraz 3. Bada Agirre. Sake erdira. Larrarte ongi eraman. Zugutuz gozatu, honek zabaldu. Txokoran, txokoan, beste Nakua eta tanto Mirenek.
Lau eta iru. Jadekin konfiantza dute bi pilotariek. Eta Larrartek laugarren aurretu du. Bada bidaniarra. Paretatik atera. Eraman, aukera Larrartek. Eta beste inako bat. Bain zabalean. Bosgarrena Larrartek. Hasiera honetan guztiak egindakoak dira. Bost Larrartek, 3 Agirrek. Miren. Zakear dira bain, eskubiz. Eta ondo jarri, Raguztiz makurtu Agirre. Eta eramateko sakea. Beko koltsoira. Zaio Agirreri. Larrartek. Eskubiz jarri Agirre, baina errezkoa bikaina. Agirre aukera. Inako, baina hortzan Larrarte, beste inako bat, baina hau bera. Inako gehiagi ari dira egiten bi pilotariak. Pixkat erritmo egotzuten eta abiadura handiago egosten dugun. Agirre. Eskubiz Larrarte. Alturarekin, egarki. Eta ezkerrez, bera, Agirrek. Zazpi eta lau. Leire garai, finalean itxoiten. Larun bateko leian pentsatzen. Larrarte edo Agirre. Rengoz, Larrarte zazpi eta lau aurretik. Eskubiz, errezera. Alturarekin. Bote zondo. Pilote baina, ezkerrez, atera du, bizi, zabalea bota, moztu, Aso Agirrek, gantxoa, ederra. Osongi jonda pilotan bila eta kantoa Larrarte bentzat, hasiera azkarra. Bos minutura iritsi geha eta 8 eta lau. Atera du Larrarte. Atera paletetik. Aso Agirre. Aukera. Txokoan. Agirrek ikusi. Atera. Bain zabaldu ederki. Aso. Kantxa guztia beretzat. Moztu. Eta tanto. Bai. Lanerdiak eginak ditu Miren Larrartek. Paio bezala, Rufino Arregalde eta Inigo Labaka ditugu gaurko arratsaldean. Bada Miren. Atera paretetik, eskubiz, ongi, botez jarri, zabaldu, paso, Larrarte, berriz ere zabaldu, txokora botatzeko keinua eta azken momentuan zabaldu eta tantoa, 10garrena, 10 eta lau, favorito aurretik. Bada Miren, sake duzea, gaiztoa, eta ez zinatera. Agirrek. 11 eta lau. Zazpi gazte zaizkio. Bidaniako pilotariari. Sake duzea ezkerrez, iritsi, aukera, zabaldu, ederki. Iruna berdin dute, baina hortik aurrera 9 eta 1 partziala dugu. Esake pozoitxu bat, eta aukora, Agirrek.
favoritoa oso nabarmen aurretik. Partida oso azkarra. 9 minutu. Jokuak eta 13:04. Sakear dira, Ordoan Aroa. Larrarte, atzeratu horrengoa. Ederki. Azkeneko momentura arte ez du keinu hori egiten, eta keinu horrekin bai txokora bai zabalera edo horrengoan bezala atzera bota dezake, eta bai ederki. Ekea da, eraman. Hortxe da Agirre, du zero askorik egin, bai botez eskubiz, atzeratu, aire sartuko da, aukera Agirrekoain, zabaldu, bizi, ederki. 5:14 denbora eskatu Naro Agirrek. Ea partida ante bat txukundu dezaken. Atera dira kantxara pilotariak, Naro Agirre pilota eskuan. Atera du. Eskubiz jaso, botez jarri da Naroa. Hortxe. Txokoan, utzi, eta paritean jo. Eta danak engainatu ditu. Eta 15 Larrarterentzat. 15 eta 5 denbora eskatu Agirre, baino tantoa Larrarterentzat izan da. Atera du, Larrartek, txotxan jo, eraman, ateratu, baina zabaldu. Agirre jaso, Larrarte zabalean utzi, jaso Naroak, baina kanpora joan zaio, berak ere jokaldi egin nahi. Eta kanpora joan zaio. 16 eta 5. Larrarte, Jaun eta Jabe. Gaurko final aurrekoan. Bada Miren. Erdiko sakea. Boleaz. Sartu, eta Larrartek zabaldu bai, nahi, baino ezin txapa gainean jarri. 6:16, diferentzia handia daka marka joan, eta hor jokaldi egin nahi. Izan du, baina zaion datera. Naroa, erdiko sakea, bestona, airez, ezin Agirrek, Lagogarrenak atxaberetzat 17 eta 6. Ez gara 15 minututara iritsi. Badoa, Miren Larrarte bere azken sakea egitera. Sake bestua, atera da paretetik. Ezkerrez jarri. Eta derki zabaldu ere. Azte bukaera eman dion Bidaniarrak gaurko partidari. 18 eta 6. Miren Larrarte finalera saiatu da. Gogoratu, larun batean
larun batean Leire Garaien aurka jokatuko duela, eta orain Miren Larrarte izango dugu Txapasen mikrofonoan. Oraindik argazki ateratzen ari dira. Txoiten ari gea, pixkat. Agoratu, finala Miren Larrarte eta Leire Garai. 11etan, larun batean. Hain Txapas eta Txapasekin utziko dizuegu Miren Larrarteren deklarazioak entzuten. Gu, minutu batzu barru itzuliko gea, Promesen partidua ikusteko. Gatu, De La Fuente Gamboa, Julian Alberdi, Ibar Loza. Bueno, lehenengo protagonista gaurkoa, Miren Larrarte, merezimendu osoz, finalerako txartela lortu duena. Irabazi zemez 8 eta 6 Aroa Agirreri, Miren, arratsaldean da zorionak. Zendon, eskerrik asko inekin. Errez, ezta? Bai, ondo guztua, sentsazio honekin, eta aukera nekan guztietan botatzen saiatu naiz, eta bueno, gehienak ondotatzen ezkita guztua. Azeran ematen zuen partidua ongo zela, irunare egon zerate, baina goiti bera nagusitu zera, bai sakearekin, bai peloteo egon denean, tanto bukatzerak orduan, toki guztietan nagusi. Bai, ja aseratik muitzen aste bat emanez pelota ja kontraioa inkomodo jartzen saiatzen naiz. Eta horre, hoi aseratik inezkio errexo lortzea. Baina, bueno, ikusian Aroak etzula eguna eta pena. Ni bakit gehiago bazekala kontraitea, baina, bueno, guztua partidukin. Partida oso laburra izan da, zuretzatona, zenbat eta laburrago, eskuak hobeto eta... Hoi da, bai, oire burunekan, da horretik aurreko finala ordenetan alik eta azkarren bukatu nun, eta oain dela urte bat ola oso ezkibili nintzen, da oia ikasita galta. Txapelketa asterakoan asko zioeten finara, Leire Garai eta Miren Larrarte jokatuko dute. Hori ziotenak asmatu dute. Ez dakizu zer espero zenuen zure buruarekin, Leirerekin zer espero zenuen? Bai, esan ez nu uste finala ordena hain errexiraziko nun ikan nik lan gehiago espero nun, oza, zailago izango zala, baina, bueno, nahiko errexiritzi naiz eta finalako eskuketa ondo azka eta abertzatatzen. Ondo ezagutzen zerate, lehen hemen jokatu duzu buruz-burukoa, Uharten Lauterdikoa, beste aztakin jokatu duzuen, ez egin duzuen zuen artean da ze partio jokatu dituzuen? Ba, Diario Baskoko finalare kontra jokatu genuen, eta Uharten beak irazi ziten, eta Diario Baskon nik irazi non, da gabiltza bat beak beste nik, eta nahiko paren ibiltzega, eta, ontan ze Atzo ikusi zenuen hemen, Leire hemen zinen partida ikusten, ondo ibili zen, eh? Ba, oso ondo multzu pelota, eta naiz eta kontraio gehiago eman, berak hobeto multzezun da ezkeren hau zabala da, eta hori da gauza, multza pelota. Bueno, miren, badekizu hemen antolatzaileak apostu bat egin dugula YouTube bidez partidak ematen. Ez dakit, oruntzera etorri zeratenean hemen izan zerate, baina gero etxetik eta hurrengo gunean da zuen partidok ikusteko eta aztertzeko eta failorik baldin bada hoi etxek ikusteko eta erabiltzen duzu bat ere YouTubea. Bai, ibiltze, tarteka, adibidez, baina hone etorri baino lehenago Naroan da parte ikusteko naiz, eta bai, ibiltze, eta ondo tortzia, bai. Eta lagunak eta ikusten dute? Bai. Ezin duen etorri, txetik ikusteko aukerak ateik eta ondo tortza. Bueno, esan, larun batean, goizeko 11etatik aurrera, partiduak dituzuela hemen eta larun batean ere jartzeko YouTubea. Bai, txango iret. Zoriona, Miren. Eskerrik asko Iñaki.
aukera. Hoi gere atzo jokatu zuten. Baina garko partiduari begira, Baldin eta De La Fuente kanboak irabazten baldin badute, finalean izango dira. Baldin eta Alberdik eta Ibarlozak irabazten baldin badute, finalean Murua eta Oliden sartuko dira. Hau da, Alberdik eta Ibarlozak finalerako ez dute inolako aukerarik. Decía que en esta categoría promesas, ayer Zabala y Gascue consiguieron el billete para la final y hoy se decidirá el otro puesto. Si hoy ganan De La Fuente Gamboa, van a la final. Y si ganan Alberdi y Ibarloza, entrarán en la final Murua y Oliden. Hori izan eta gero, gatozen bigarren partido ontako lau protagonistak aurkeztera. Gerriko okorri izan ditugunak, biak nafarrak, aurrelariak 17 urte dauzka, buruz gain elkartekoa, eugikoa, Aingeru de la Fuente, Artxaleon. Bere atzelaria Arbizukoa, Oberen elkartearekin dabile 18 urte, Borja Gamboa, Artxaleon. Gerriko Ordinez, Gazteleko taldean dabil Zizurkilkoa, urtezar egunekoa, ez zaizu ahaztuko, Joren Alberdik 18 urte dauzka. Bere atzelarian Martinarra, Martinako pelota elkartekoa, 19 urte ditu, Aimar Ibarloza, Arratsaldeon. Epaileak, Inigo Labaka, Rufino Rekalde, suerte denoi. Eta esandako, larun batean, Martin Berazategi jatetxean, bi lagunentzako gazteria zozkaratuko dugu, 2 eurotan boleto oraindik dauzkago. Promesen partida astear dugu. Gerriko Orriz, Aingeru La Fuente eta Borja Gamboa, Gerriko Ordinez, Julen Alberdi eta Aimar Ibarloza. Gorriek aukera guztia dituzte finalea sartzeko, baina partida irabazi behar, bai edo bai. Julen Alberdi eta Ibarloza aukerari gabe ditugu, baina beraien garaipena Murua eta Olideni lagunduko zieke larunbateko finalean egoteko. Finalean ditugu jada Zabala eta Gascue atzo lortu zuten sarrera eta hasi da partidua. Aingeru La Fuentek eman dio hasiera. Ibarloza, Borja Gamboa. Borja Gamboa partida guztietan oso ondo hasi da. Fresko, ikusiko dugu gaur. Eta Ibarloza, goraka duan. Gaur, presio gabeko partida behaientzat. Gorrintzat Orriz, presio handikoa. Keino Alberdik, Ibarloza, Jurega Erra, goleaz, ezin gangoa. Lehenengo tantoa, urdin, Julen Alberdi eta Ibarloza entzat. Ez dut aukerarik, beraien aurreko bi partidetan galdu dutelako. Hau da, Zabala Gascueren aurka eta Murua eta Olidenen aurka galdu dute. De La Fuente eta Gamboa, bat irabazi, Zabala galduta dute. Irabaziz gero, 3ko empatea dengo zan. Eta De La Fuente eta Gamboa tante ona dakate. Eta beraz, aurretik geratuko lirateke. Baina, lan handia egin beharko dute partida ateatzeko. Julen Alberdi eta Ibarloza oso ondo hasi dira. Dieta huts, haze inakoa ikusi Julen Alberdi, sake erremate. Zizurkileko aurrelaia, erdiko sakea, Gamboak gora. Dieta huts. Lurretik kateatzen pilota, egia esan. Eta Julen Alberdi. Beste errefera gora, eta pilota frontoietik kanpora atera da. Horko goiko zulo batetik. Alberdi ere kanpora atera da pilotan bila. Pilotari gustatzen zaien seinale. Flauta huts.
Utsi duten kantxan dauden hiru pilotariak, Alberdi kalean, Inigo Labaka epailarekin. Ea pelota aurkitze duten. Eta bai, bat ordion Alberdi pilotarekin. Batu, lau eta huts. Gamboak. Bi akats. Erreferarekin. Mandio pilota. Borja Galberdiri eta badoa. Julen. Erdiko sakea. Gamboa. Hau, ozta sartu. Duarloza, eskerrez ongi. Zauteko zulotik, Gamboa. Alberdik atzeratu ere. Botez jarri Garboza. Eraman. Eskerrez Alberdik. La Fuente. Garroza zeitik. La Fuente atera da lau eraino. Honen atzeratu. Alberdik sartu da. Txokoan. Hortxe izan Alberdi. Honek. Atzeratu eskerrez. Eska gainera etorritza Gamboari. Hortxe Garroza, gozatzeko pilota. Bai gozatu ere. Trautan sartu. Eta eutxe Gamboak. Bada Ibarloza. Bai moztu. Eta de la Fuente. Goiko txapara joan zaio. Ederki bota pilota bai eramateko baino. Alturarekin eman. Eta goiko txapara joan zaio. Eukiko. Pilotari gazteari. 17 urteko pilotariari. Gos eta hori. Saka zabalea, leku oso txarrera. Gamboa. Zauza jaso du. Zeratu. Zeta manuz Gamboa. Gamboa zeitik. Ongi orain. Garroza. Gamboak eskatu. Kita Gaosona. Atera Garrozak. La Fuente. Berriz ere Garroza. Alberdi. Txokoan. Gamboa eutxi. Alberdi. Mani La Fuente aukera. Honek atzeratu. Aire Zibarloza. Jaso. Hortxain geru. Berriz ere atzera. Alberdi. Airez. Berriz ere atzeratu. Bain boleaz. Beste bat. Jaso duna Julenek. Airez. Hain berak jo. Ederki sartu zaio eskuan, baina kanpora joan zaio Julen Alberdiri. Eta bikote urdina fresko ikusten dugu gaurko partiduan. Ez dut aukerarik finalea aiatzeko, baina garaipenarekin atera nahi dute mendiko. De la Fuente. Sartu eta errefera gantxo eta guzti. Ederki ari zaio eskuan sartzen pilota. Eta seigarrena bigote urdinarentzat. Bada Julen. Gamboa. Kedaman. Alberde sartu. Guztiz guztatu. De la Fuentek paretakin atzera. Garroza. Fuentezerian jo. De la Fuente gotez. Garroza. Neko zatu. Neko sotxarrera. Paso Gamboa. Garrozak ondo estatu. Saldu bere burua. Eta De la Fuentek atzera. Roke gozulotik. Boti goleaz. Paso. Bada ingeru. Honek moztu bizi. Garroza atzeratu. Eraman. Botez jarria. Oain zabaldu. Alberdi golea. Zabalea. Hortzetan Alberdi. Zota manoz. Garloza denbora egin. Honen moztu. Eskatu Gamboa. Baina. Azkeneko momentuan. De la Fuente joan da pelotan bila. Julen Alberdi aurkitu erdibidean. Gamboa berandu iritsi eta kantoa urdin. Zazpita bat. Diferentzia esentekin hasiera honetan. Alberdi. Ongi Gamboa.
Ba, Ibarloza bostetik, gozatu. De la Fuente, horiek ez da. Pixka jo. Seitik, ongi. Agerdi sartuko da, gurutzatu. Paso, De la Fuentek. Txokoan, bada horre ganboa, keinu. Barloza, bizidoa. Keinu berriro. Zabaldu, ganboa. Alberdi bain sartuko da jokuan, botez. Eta honek atzera, rebotean sartuko du. Bai sartu da, eta ganboak, paso! Alberdi moztu, eta De la Fuente ezin. Zortzigarrena. Julen Alberdi eta Ibarlozarentzat. Hau da, Gipuzkoarra. Eta askorekin. Paso ganboa. Botez jarri, eta honek atzera. Golea ganboa, eraman. Ezkerrez jarri, kantxardin. Hanketara nahi zuen. De la Fuente pixka atzeratu, eta oso ongi. Goleaz. Hortze Alberdi, eraman. De la Fuente keinu. Hau front zerdian jo. Reutean, da. Ibarloza ezkerrez jo nahi izan dio, bueltan. Ja, ezin. Bigarrena, De la Fuente eta Ganboarentzat. Eta denbora eskatu dute. Una marcha más, venga. Pasa. Batoz kantxara lau pilotariak. Julen Alberdi aldaldetara joan da eskola derrako bila. Jarri du pixkat. Angeruk badu pilota eskoan. Hau De la Fuente. Zake oso gaiztoa da. Bostori den arrimatu. Alberdi sartu nahi izan du. Azkeneko momentuan utzi dut. Eta Ibarlozak ezin eraman. Izake bortitza eta batera da paretetik. Eraman Bizkaitarrak. Ezi. Ibarlozak. Paso. Eze front xerrian jo. Baina harturarekin ongi. Golea bizia. Ondo Alberdi. Bada ganboa. Eko zertxarrera eta Ibarlozak. Kanpora. Baiek esan dute, kanpora joan dela. Eta zortzi. Pilota deixenentik ikusten ari gara errebote ingurutik. Eta gazteenak laugarren tantoa badute. Baren geru. Piko sakea. Ibarlozak. Goiko txapala. Sake ederrak egiten ari da Euriko aurrelaria. Bi baditu sakez. Da Fuente. Baina Berdi sartu nahi. Baina ezin. 6 eta 8. Batoz pixkanaka. Bikote horria. Zabalea sakea. Eraman, Ibarlozak.
Bizi, Barlozak eskatu. Keinu. Ganboa gatzeratu. Errebotean jo. Paso Aimarrek. La Fuente ezkerrez. Honek atzera. Botez jarri. Eta ezin. Airez jartzeko intentzioa ere izan du. Baina botez jarri azkeneko momentuan eta ezin eraman. Bat eta 8 ere joan dira. 8 eta bat hobeto esan da. Bigarren egin dute gorriek denbora eskatu eta bostanto takadan egin dituzte. Gaizto bat, eta tanto. 8 eta 8. Horatu, gorriek larunbateko finalean egoteko partida hau irabazi behar dute. Zabala eta Gaskuren aurka jolasteko. Julen Alberdi eta Ibarlozak irabaziz gero, Mura eta Oliden egongo ziren Zabala eta Gaskuren aurka jolasten larunbatean. Eutsi du Alberdik. Bizi, ondo Ibarloza. Bada Borja ezkerrez. Alberdi sartu. Lutzatu. Barloza, lauterritik. Bertzabaldu erki, hanketara. Bolea. Oso ongi, pilota mugitzen dela Fuente. Bain berriz ere, Bizi. Eraman, Keinu. Ganboa jotzeko pilota. Apretsatu, eta tanto. Segundo ari den dela Fuente pilota mugitzen, eta behar danean Keinu egiten, Ganboa ederki jarrita da. Eta badituzte horrelako tanto batzuk eginak. Horatu, bi pilotari hauek oain di juvenila diala. Ganboa aurten, 22 urte azpiko lehenengo urtea egingo du. Egun batzu barru, iraietik aurrera. Atera dela Fuente. Alberdi. Eta egin du aurreko bat horrela ere. Ezkerra ere sartu, oso ondo gurutzatu. Eta La Fuentek ezin eraman. Behatzina. Alberdi eta Ibarloza, pilota berdinak. Atera du Julenek. Ganboa. Ondo berreskatu du. Ondo Ibarloza atzera. Oleaz. Eta Ibarloza. Apareta. Nek atzeratu. Ea Ibarloza, 6tik. Ongi bain, handatea zei eskutik. Oso nagoan batzetik aurrera. Ongi biatzelariak eskubiz. Eta gora esan dute paiek. Ganboak, heldu duen 3. pilota. Mar eta 9, berriz ere urdinak ditu aurretik. Bada Julen. Gaiztoa, Bizi atera da pilota, bila da, Keinu, Barloza jarrita. Ganboa, Boleaz, eraman, beste Keinu bat. Atzeratu, Ganboa eskatu, eta Boleaz, ezin. Paso. Maika eta 9, lanerdiak egin da dituzte. Alberdik eta Ibarlozak. Zabalea. Ganboa jaso. Ondo gozatu Ibarlozak, Boleaz, Ganboak. Beste pilota bat gozatzekoa. Gozatu bai, baina gora jontza Ibarlozari. Aimarrek altzun duen lehen pilota gara, 10 eta 11. Kendu airea. Bada ingeru. Txenik gabeko partida. Bada ingeru. La Fuente jarriko da botez. Nahi atzeratu, errebote ingurura. Beti Boleaz. Paso. Horrezera atzera, hain Boleaz.
Berriz ere atzera. Egotea ongirra gotatu Ibarlozak. Gantzoa dela Fuente, oso betik hartuta. Gamboa oso ondo. Ziola izak batera erresa. Dela Fuente, golea, bizki, oso. Berriz jarriko da. Zeitik, eraman. Gamboa ezkerrez. Alberdi lauterri daina, eta da. Dela Fuente berriz ere atzeratu. Eta eraman Aimarrek. Ente, hanketara. Paso berriz ere Ibarlozak. Defentsa ona. Ezkaitarrena tanto honetan. Eta atzeratu egin duela Fuente berriro ere. Oraingoan ezin Ibarlozak. Maikana. Dela Fuente eta Gamboak eginiko tantoa. Bada Dela Fuente. Sake oso gaiztu da. Ibarlozak. Moztu. Atzeratu ezkerrez orain. Boti goleaz. Ezin. Bigarrena. Dela Fuente eta Ibarlozarentzat. 10 tanto gatzen zaie. Finalean egoteko. Egote ordina tanto batera dute. Dela Fuente. Sakar dira. Eraman Ibarloza. Zazta, bipareta, zuitu handiarekin. Baetu bilate da, eta Gamboa. Ustatzeko bi eta du Ibarlozak. Bizi. Bizi goleaz, Gamboak ezin. Tanto de xente egiten ari da Ibarloza atzean. Beste, berdinketa bat. Berrita Ibarloza lasa ikusten zaie. Presio gabeko partida dute, disfrutatzekoa. Atera dira. Eta gora. Errezera. Luze ari dira ateatzen. Bi aurrelariak eta Iota asko. Errebutea sartzeko zorien. 13. Alberdi eta Ibarlozarentzat. Sake sustaia. Eraman. Nafarrak. Zabalean jokalde egin nahi Alberdik eta Xapar. 13. Venga, hay que saquear, venga, eman. Dela Fuente. Prestateratzeko. Badoa, eugiko aurrelarian. Sake luzea, luzegia. 13. Esaten ari ginen bi aurrelariak oso luze ari ziala ateratzen. Eta luzegia. Hain gero. Erdi da Alberdik. Eraman Gamboak. Hortza Alberdi atzetik barrea. Gozatu. Goleaz. Negarrez iritzi. Moztu. Eraman Dela Fuentek. Keinu. Ibarloza. Baina zabaldu. Eta Gamboak ezin. Oso ongi ari da. Aurretxatzen Ibarloza aurreko pilota horiek. Alberdi ere badaki keinu egiten. Jokuan badaki. Ibiltzen. Horrela izuzurtu darra. Ibarloza pilota horiek aurretxatzen. Ontzeko Ainaku oso altua. Dela Fuente nagarmen iritsi. Dela Fuente sartuko da errizte jokuan. Atzeratu. Paretak trenetu egin du. Ezkerrez Gamboa. Alberdi, Ainakua. Ederra. Bigarren. Horreko epaiak esan du. Bigarren botean eraman duela Borja Gamboak. Eta pixkanaka badoaz. Alberdi eta
Ibarloza. 8-1. Irabazten hasi dira, urdinak. Zorri iragorriak, berdinketa izante. Beti ditugu, eta orain. 17. ere. Urdinentzat. De la Fuentek akats nabarmena egin du falta horrekin. Eta hortik aurrera urdinak markaurean alde egin dute. De la Fuente. Barloza eskatu. Kondizerdian jo. Badagoanboa. Barloza berriz ere eskatu. Ez du ongi gozatu. Ganboa ondo. De la Fuente. Jokuan sartu. Alberdi ere. Ondo ganboa atzetik. De la Fuente bolea sartu. Bizi ba. Alberdi gotez. Ganboak eskatu. Honek atzeratu. Pareta jo. Carlos denboarekin jotzeko. Moztu, bizi. Bizi paretarekin. Ganboak eskatu. Rondiz erdian. Esku bizjarri Ibarloza. Hor da ganboa. Atxura asko eta goiko txapara. 18 eta 13. Gauzak asko zailtzen ari zaizkie. De la Fuente eta ganboari. Partida irabazi behar dute. Finalea honeteko De la Fuente eta ganboak eta orain txertan zail dute. Burua eta hori den, momentu honetan kontentu dengo dira. Handi partida kehatzea, 18 eta 13. Ganchoa. Ondo De la Fuente defensan, beste gancho bat. Hortz izan De la Fuente. Bitzi, atera da pelota bai. Malgurtu barra. Bain bitzi De la Fuente. Aso, aukera ingeruk. Ongi Barloza. Bada Borja. Bitarritik. Errebotean sartu. Eutxi, emarre. Bitzi fronti xerdian joa, irez, eutxi, Barloza. De la Fuente moztu. Barloza bezkatu. Zabaldu, baina. De la Fuente, ganchoa. Atzera alberdik. Gamboa. Barloza. Gamboa bezkatu. Sartu alberdi, gurutzatu. Zentza handi defentsan. Eta kantoa, Kolik Bortez, horrentzat, alberdi ondo gurutzatu, baina ez zukan bizi gantxo hori. De la Fuente denborarekin iritsi, honek bai bizitasuna eman. Paretean sartu eta Ibarlozak ezin eutxi. Eta De la Fuente eta ganboa berriro ere denbora eskatu dute. Venga, hombre, es vuestro partido. Quítale de ahí y saques todas. Venga, no hay pelota nueva. Es vuestro partido. Venga, sigue. Falla tú la vez. Venga. Es que un invierno. Hostia, antes me ha hecho largas giras. Es que todo invierno, hoy más o menos. Prest lau pilotariak. Aurreko formula nahi dute De la Fuente eta ganboa, denbora eskatu. 8 biziko bat zen eta buelta eman diote partidari. Ea bain, berdin arte ez zaien. Atera De la Fuente, sake aizkoa.
Aso Alberdik. La Fuente atzeratu. Paletan jo eta Ibarlozan akatsa. Bigarrena du. Aimarrek. Edu, azpitik, kendu, venga. Mabost eta 18. Hortxe da La Fuente. Zake bizia, kartu Alberdi. Keinu, Gamboa atzetik aurrera. Togusiz gozatu, baina bizi da. Golea de La Fuente. Ibarloza oso ondo eskatua. La Fuente atzera. Bizi. Gaizto, jaso Aimarrek. Ñakua, hortxe da Aimar. Zabaldu, goleaz. Alberdik eskatu. Ñakua berak. Jaso de La Fuentek. Aztenik gandion. Gamboak atzeratu. Oain komeriak, rebotean. Sartu, Gamboak. Hortxe zeuden biak, ez dira ondo komunikatu. Hor utzi dute, Gamboa Erne eta Nafarra errebotean sartu pilota. 16 eta 18. Nafarrak ez dute bere azken hitza. Esan noinik. Tres de La Fuente. Atera den geruz. Sartu Alberdi. Itzi. Paletetik atera da. Gamboak oso eskatu. Kondizerdian jo. Gaizto izan daiteke. Zeharrozak ora. Jotzea joan da hor atzetik. Ezkerrez. Ezker politiak abizkaitarrak. Gora. Joan zaio. Tanto batera jarri da gorriak. Berrize atxeden askatu dutenetik. Tanto hilada ona egiten. Nafarrak. Zako duzea paletetik atera. Barraza jaso. Hortxe da de La Fuente. Bizi. Bostetik. Ibarloza baina ezkerrez. Sendo. Gamboa frontu zerrian. Barraza bizi. Zaitik Gamboa. Alberdi txokoan, Gamboa eskatu, baina hortzea zuen de La Fuente, zezkerka da, rebotean sartu, eta ezin Ibarloza. La Fuentek egindako 9. tantoa du. Hemezortzina. Partida dugu hemen. Eta tentsioa handia, gorrientzat bat ez ere. Simbolika. Hortxe La Fuente. Kondizerdian jo, baina bila erratea. Ibarlozak. Baina alturarekin. Ezker golea zezun Ibarloza. La Fuente berri hori ederki mugitzen pilota. Bizitasun horrekin. Eta berriro ere aurrean ditugu. 18 joan dira, 6 tanto jarraian gorrientzat. Antera duela Fuente. Zarto da berri zota manos, Gamboa beskatu. Eta zaila. Ibarloza. La Fuente. Eta askorekin. Ibarloza denbora jartzeko. Inkluzio gozatu, txeko gainean. Fuente alturaekin. Sartu da. Ibarloza. Hortzean geru, Keinu. Gamboa bezin gozatu. Alberdi bere burua saldu. La Fuente gatzera. Alberdi atzeratu. Eko zitxarrera, ongi Ibarloza. Airea kenduz. Gamboa orain. Fuente pasatzen utzi. Alberdi atera da Laura. Golea oso bizia. Iska zabaldu. Atzeratu berri ere. Errotean sartu. Eutxe! Aimarrek. Berrizera atzera. Eutxe airez. Ez. Txapara. Hogei eta 18. Bitanto geratzen zaie. Finalean. Erauteko. La Fuente eta Gamboari.
13tik zuzenean etorri dira denbora eskatu eta gero, eta orain berri ere, hirugarren atsedenaldia eskatute Aingeruk eta Borjak. Venga, fallatu gabe, Hogeita bi arte, lasai. Kendo airea, Venga, eman egurra. Batoz, lau pilotaria berri ere kantxara. Zazpi utxeko partziala bain nafarrentzat. Bada dela Fuente. Zake luzea. Eta sartu da. Zaze sakea. 21 eta 18. Bakarra gatzen zaie. Larun batean hemen izateko. Berri ere txapelaren leian. Fuenteren azken sakea. Nahiko motz, Alberdi botez. Eta kanpora. De la Fuente eta Gamboa. Ikote oso gaztea. Biak juvenil mailakoak. Finalean ditugu. Zabala eta Gaskue dena aurka. 22 eta 18. Gehien destakatuko nuela. Haze nola eraman duten partida. 13 18 zigoazten galtzen. 13 hor berdinketa edukiz. Aingeruk falta egin. Falta pasa izan delako. Hor Alberdi eta Ibarloza tantoia da ederra somatu dute. 18 joan dira eta hortik aurrera tanto guztiak De la Fuente eta Gamboarentzat izan dira. De la Fuente asko atera du. Lehenengo kolpearekin tanto asko atera ditu. Gero erritmoa bizi eraman du. Eta Gamboa atzetik pilota naharmen batzuk galdu. Baina bere lana bai oso ondo egin du. Eta Alberdik eta Ibarlozak ez dute gaizki jokatu ez ere baino. Hortxe egon dira. Eta bueno, bain Txapasek entrevistai egingo ditu. Así que berarekin utziko dizugu. Bueno, eta gurekin irabazletako bat, Aingeru de la Fuente zatoz hemen aurrera xego. Zorionak. Ni esker. Azze partioa irabazi duzuen. Bai, ni uste, hasieran kostatu zaigo pixkat, bere ritmora ez gara ohitu, eta, gero partioa sartu geha, partioa gortu dugu, berai baino gehiago eman diogu pelotari, atzeatu dugu gehiago, eta 22 eta finalea eta oso guztua. 8 eta bat galtzen, 18 eta 13 galtzen, azken 9 tanto segidan. Bai, nik uste sakeaz zer ikusi handia izan du partidan, ez? Beraiek hartzen zuen sakea min asko egiten ziguten, ze Alberdi airezta asko jogatzen du eta min asko egin digu. Eta, gu genuen sakea dominatzen genuen tantoa, eta tantoa gure alde zigoatzen, bai. Ja, finalean zaudete, irabazi beharra zegoen, irabazi ez zuen, lehen ere partio bera jokatu zen duten, orduan Zabalak eta Gaskoek irabazi 22 eta 15, beti izaten da lehengo partioak ez duela zertarako balio finalerako. Zer espero duzu finalean? Gu ideiekin garbi izango ateako gara, partio guztik desberdinak die, eta edozen gauza gertaliteke ez, baina gu atope aterako gara eta partio irabaztera.
inongo beldurri gabe. Hemen zenituen, ondo ezagutzen zaituen, Baxalton Zabala hemen zen, Inaxi Errandanare, bai? Ilusio egingo du, ezta? Beti zurekin daudenak edo segitzen zaituenak hemen izatea. Bai, ez, ematen du jarraitzen diatela eta etortzen dira partidok ikustea eta, bueno, hor, niri, partidak ikustea egotea, ilusioa ematen, bai. Eskerrik asko eta zorionak. Bai, eskeraka. Ea ze kontatzen digun beste lagunak Borja Gamboak, Arbizuko pelotaria, Oberenarekin dabilena, Borja, Arratsaldeon, Txaldeon. zorionak. Asko, bai. Haze partidua, Begiratu markagailura eta 8 eta 2 galtzen da, 8 eta 3 galtzen dago. Irabazi ezuela esatea ere, Bai, oso hotza hasi da, ez da egit. Nervioso, aste guztia entrenatu gabe taula, eta gaina fronton honetan, pixkat urduru nion, aingeru pixkat bai hasieran urduru izion, eta kosta indakio astea. Alberdi zion, osongi zion, eta. Baina, bueno, eskerrak eta jaula partidua. Bai, Ibarlozak lehenengo partidan asko eman dio, baina bigarren partidan zu nagusitu zera. Bai, jo pixka soltatu naiz, eta, bueno, pilota honekin aurren hartzen bazinun, mina asko ikendu atzen. Pilota asko haitzen zen eta, baina, bueno, gero bai defentsan oso gaizki paratzen da. Ez da gizu airez zein, baina gero pilota batzuk ikaragarri ditu, rebotetik eta, baina, bueno, ondo. Okay. Borja, noski merezit irabazi zuela, baina badago tanto bat, aizineten ez dakita 18 eta 13 edo galtzen, eta oso gaizki konpondu dira Alberdi eta Ibarloza. Aukera zuten, gero zuk egin duzu eta tantoarek askaboli izan du. Bestela, haiek 6 tantora jarri edo zu 4 tantora jarri, ez du horrek noski partida erabaki, baina askaboli izan du. Ez da berdina, eta bestela, tanto horretan behaiek azatzen bazuten tantoa, behaiek dako izango zen partioan nire uste. Eta gaina hor, lasaitu dena uste garresi bat egin dena ata dugula, eta hori oso horrekin aurrera fanga. Bueno, Borja, aingerurekin komentatzen nuen lehen ligaxkan, finalerdietan, partido bera jokatu duzu, finalean, Zabala eta Gaskoaren kontra, galdu egintzen duten, 22-15, beste bat izango da finaleko, ezta? Hala nahi zue behintzat. Espero, beste bat izango da, atope atakoa, ez dakit saiatuko da beste gauza batzuk egiten, o ez dakit nola asko ikaragarri joatzu du, Zabalak bai asko batzute, eta saiatuko gara aldugun guztia egitea. Zerbait sorpresa bat saiatzen ematen dugun, edo ez dakit atope atakoa. Zer moduz hemen Antiguan, ia egunero bete egin da pelotalekua, finalean ikusiko ez du zer giro dagoen, zer moduz? Ondo. Olako giro bat egotea, bada ikaragarria, olako frontonetan, eta gaina pilota afizionatuan, oso leku gutxitan ikusten da, eta gaina asko animatzen dute pilotariei, eta bueno, ilusioa da jogatzea olako fronton batean. Ikaragarrizko ilusioa. Zoriona Borja, eta larun batean partidon bat ikusten dugun, eskerrik asko. Bai, zuri. Bueno, entzun ditugu De La Fuente eta Gamboaren hitzak, bi finalisten hitzak, Goratu Aingeru eta De La Fuente eta Borja Gamboa larun batean hemen izango ditugula, Aitor Zabala eta Gaskoeren aurka, hau larun batean 11etan hasita bigarren partida izango da, eta orain minutu batzu barru, ja berotzen ari dira, berotze lanetan sendo sartuta, Gorriz Joritze Eguren eta Iker Mariezkurrena, Urdinez, Iker Espinal eta Antxon Apesetxa. Gu partida hasten denean itzuliko gara. Baina arte.
Ia zezenak harrapatu gaitu esan egiten bezala. Bueno, aurreko partidaren ondoren, promesa mailako finala, Aingeru de la Fuentek eta Borja Gamboa lortu dute txartela, eta beraz, aurreko astean jokatutako partida hoxe izango dugu promesa mailan. Zabala eta Gaskue de la Fuente eta Gamboaren kontra. Ligilan gogoratuko dugu, Zabalak eta Gaskuek 22 eta 15 irabazi dutela. Bueno, decía que después del triunfo de la Fuente Gamboa, la final de promesas del sábado será Zabala Gascue de la Fuente Gamboa, que en la liguilla de semifinales ganaron Zabala Gascue 22-15. Hori izan eta gero gatozen, nagusien mailako finalerdi hau aurkeztera. Gerriko Gorriz, 22 urte dauzka, Zazpiturrikoa da, Amezketako elkartekoa, Jaiotzez Tolosarra, Joritze Iguren Arratsaldeon. Bere atzelaria, Umoreona taldearekin dabil, Berriozarkoa, 23 urte, Iker Mariozkorren Arratsaldeon. Batin eta Gorriak irabazten baldin badute, finalean izango dira. Gerriko Ordinez, Uharteko elkartekoa, 23 urte, Iker Espinal. Goizuetarra, 19 urte, Umoreona elkartekoa, Antxona Bezetxe Arratsaldeon. Urdinez dauden pelotariak ez dute aukerarik finalean izateko. Irabazi, ez dute aukerarik. Galduz noski, ez da ere. Eguren Mariozkorrenak irabazten baldin dute finalean. Epaileak, Inigo Labaka, Rufino Rekalde, Arratsaldeon guzti. Estera doa azkeneko partida, txapa zerura, eta urdin atera da. Iker Espinalek emango dio hasiera gaurko partidari. Joritze Gigurenek eta Iker Mariezkurrenak partida irabazi beharra dute finalean egoteko. Finalean jada ditugu Iker Salaberria eta Aitor Alduntzin. Galduko balute Eguren eta Mariezkurrena, hau da Espinal eta Pezetxeak iraziko balute. Zubiria eta Iker Elizegiengo lirateke larunbateko finalean, hau da Salaberria eta Alduntzinen aurka. Beraz, Gorriek partida irabazi beharra, urdinek ez dute zer jolasten, baina partida polita ekiteko aukera dute. Partida hasi eta Mariezkurrenak errestua gora bota du bere ezker ederrarekin. Iker Espinal, bigarren sake atera du. Paretetik atera. Ongi Antxon, pilota gozatzen. Mariezkurrena, bikaina atera. Hori da Pezetxeak. Espinal, Antxoa, Eguren, Pezetxeak eman. Pilota nahiko bajoa dute urdinek. Ez gozator, Mariezkurrena oso atzetik etorri beharra. Piskazabaldu, hortxe Eguren, zutamanoa, atzera. Pezetxea. Eguren, atzeratu, sartu Espinal, dazte Antxoa. Eutxe! Bainakoa, txokoan, paso Mariezkurrenak ere. Beste inakoa zalea, Egurenek atzeratu. Bolea, Pezetxea. Mariezkurrenak jotzeko aukera, altura handiaz. Paso du, Pezetxea gaitez. Baina Egurenek txokoan. Eta Espinalek ezin. Baunako dugu. Azte defentsa erakutsi dute Egurenek eta Mariezkurrenak. Beste pilota bat ateko dute. Ikusi du pilota hau Espinal eta Pezetxearena nahiko bajua zela. Eta ikusiko dugu ea pilota hau nolakoa dan. Promesen partidako partidan pelota barkatu, nahiko azkarrak ematez zuten. Zenba guztien erragote inguruan. Ea nagusien mailako partida pelota hori. Atera dugu gurenek. Zakeluzea, zoga Pezetxea, Eguren irutik, pareta askorekin, gehiagirekin. Onda Pezetxe askoiz. Mariezkurrena, Zerbian jo, Aluziak eskatu, atzeratu, eskoiz jarri da Iker. Beste Iker sartu, eskatu Mariezkurrena. Betxea botez jarri beharra. Eitxe du, Eguren.
Espinal. Atzera. Maezkurrena. Espinal ezkerrez. Zeratu. Errote ingurura da. Boti goleaz. Eutxi du. Eta zail jarri Maezkurrenari. Espinali barkatu. Eta tantoa gorri. Guren eta Maezkurrenen entzat. Eritze guren. Barba. Atera du. Pesitxa jaso. Azkena. Erriki gozatu, leguzarrera, Pesitxa goleaz aurreratu eta oso ondo eraman. Eguren. Honek goleaz derki esan ditzen da. Zubate gozatu. Espinal. Gizeatzera. Ondo netzena. Espinal oso Eguren, baitasoekin, Espinal, Inako egin. Hortxe da Pesitxa. Atzeratu. Errote ingurutik, paso Maezkurrena. Eta Pesitxa, airez. Maezkurrena. Espinal. Ondo zera manoz. Pesitxa, jotzeko pilota. Jodere. Errotean jod, eta etxe Maezkurrena. Espinal, airez, gantxoa. Aso Joritzek. Airez berriro Maezkurrena. Bainakua. Ederra. Ben saiatu da horratzetik egiten. Bainako bat oso atzean zegoen, baina bain. Ederki utzi du, hilda utzi du hortxokoan. Iker Espinalek. Bina, marka joan. Badoa Nafarra. Zake oso luzea, errotean jo eta tanto. Hiru eta bi. Espinal lekura. Karregi hartu eta sakea ateratzea. Aterrean kumpa. Eguren boleak. Zabaldu. Eta manot. Eta zitziak eskatu. Kondizerdian jo. Bitzua. Maezkurrena. Oso gozatu. Espinalek. Txokoan utzi. Egurenek atzeratu. Apezitzea seitik. Ikaskorekin. Maezkurrena ezkerrez. Altzura. Bolea zabezitza. Eguren atera da. Kondizerdin. Zitza. Botera itzen dio Joritzek. Horriz ere atzeratu. Boleaz. Sendo. Oitzetarra. Espinal. Honek ezkerrez ere. Atzera. Maezkurrena boleaz. Ezkerrez. Bizitazuna ezkerrarekin. Ezker ederra du ere Iker Espinalek. Eta jokaldi hori ederki menperatzen du. Eta ze ondo gaiztotu duen. Eta laugarren tantoa Espinal eta Pesitxaren alde. Bada Iker. Joritz golea sartu. Espinalek aukera. Txokoan, hortzetan Joritz. Pesitxa ezkerrez. Maezkurrena eskatu. Tastin du. Ongi antxon. Berrizera azten du pilota. Espinal. Laguntzarren sartu eta ederki. Maezkurrena jo. Berrize sartu. Gurutzatu. Hortze guren igadina atretzaio. Espinalek atzera. Goleaz Maezkurrena. Keinu. Zitxatzean za, baino. Hankazkarra ditu eta zaildu dio pilota Maezkurrenari. Eta ezin frontixean jarri. Bosgarren tantoa bikote urdinaren zat. Bada, 23 urteko pilotaria. Zake luzea. Erdira. Aso Maezkurrena. Ipar eta ezkerrez. Zekua eman dion.
Lehenengo lerroraino etorri da, pilotari. 6 eta 2. Espinal bere ezker eder hori plaza bat. Bolea zerrezkoz ez zinjorit. Zelaria launtxarren Berakuts. Bada Espinal. Dice sake luzea, gaiztoa. Eutxik errek. Espinalek pelota pasatzen utzi, eztia oso atzera. Errautean sartu. Ezin marezkotrena. Menpe dituzte urdinak horria. 8 eta 2. Opezitxa oso ondo aprobetxatzen. Pilotak. Eta defenditu behar denean. Airez, ederki. Bezuetarra. Bizi, hanketara. Onge guren. Espinalek. Oso atzera. Aizuna boleaz. Bera. Beratzi eta 2. Duguren eta marizkurena. Ezbagatzen dizuet. Partida irabazi beharra dutela. Larun bateko finalean egoteko. Espinal eta Opezitxa ez dute inongo aukerarik. Atera du Espinalek. Atera euren. Bolean, iritsi. Eureneko aukera. Oso atera, leku oso txarrera. Ezker boleaz Espinal. Berritere. Boleaz Opezitxa. Aire eta Opezitxa. Bada euren. Baina azpitik. Espinal. Txarra eman dute epaiek. 3. horrentzat. Eta hauek denbora eskatute. Lau pilotaria prest. Neolitze guren. Pilota botatzen. Badoa, Tolosarra. Zakatzalea, oso gaiztoa. Eraban Antxonek. Zeratu. Kerroleaz ezin. Espinalek. Eskatu dira Opezitxa. Kolokatu zeon. Espinalek izkerbolearekin konfiantza handia daka. Baina ez din jarri frontixan. 4 eta 9. Hasi da bere sake botere txorrekin bariatzen. Zabalea bota du. Ea oain. Zer egiten duen Gipuzkoarrak. Oain txokora, sartu da Espinal. Atzera. Opezitxa botez jarri. Marizkurna, zuen txerrian jo, Opezitxa botez. Baina ederki. Iker. Beste Iker, zota bano ederra. Eutxi Marizkurna. Hortxe Opezitxa, gozatzeko pilota, bai gozatu ere. Ego oso txarrera da, motiboleaz. Eutxi. Espinal botez. Zabaldu. Eutxi egigurenek. Atzera, Marizkurna, boleaz, ongi. Espinal berriro ere. Zerezatzera. Berriz ere golea zunezkorena. Bainakua zabalean. Eutxe guren. Zabaldu, baina txapara. Bosgarrena.
Eguren eta Mari Ezkurrena entzat. Eguren. Zagazale berri ere. Hautxe antxuan argi. Zateko pilota, atzutik aurrera joan. Altzura askoan. Apetitxea boleaz. Ederki. Zerraidez. Zea Mari Ezkurrena. Oso atzetik etorri garra. Motz gehatu da apetitxean pilota hori eta Mari Ezkurrenak. Zinentxi, 10-6. Pixkanaka iuntzen ari da. Eta frontoiko fokoak bere lan egiten. 10-5. Atera du Espinalek. Golea zeiguren. Nakoa, txokoan, hortxe San Jorit. Ezkerrez apetitxea. Ezkorrena. Paret askorekin. Kotez jarri behar antxon. Eskubiz jarri. Amari Ezkorrena. Boleaz. Euren. Izan motzatu. Zalean. Oain Espinal zalean. Eutxi Joritek. Txokoan. Mari Ezkorrena erne. Eta oso ongi defentsan. Eta zaian txonintzat. Ederki atera. Lautik Euren. Espinal sartu da jokoan. Aukera. Joritek. Zendo apetitza atzetik. Ezkorrena eskubika politia. Hortxe Euren berriz ere aukera. Atzeratu, leku txarrera. Eta apetitzak ezin. Atze gatza emate dio Joritze Eurene postura horrekin ezkerrez. Leku oso txarrean jarri. Apetitza oso ondoa dabil boleaz defenditzen baino. Oso zaila zen. Eramatea. 6 eta 10. Pasa dute mopa. Joritze Eurenek gaien pilota eskatu. Labakak epaia eman dio pilota. Ezkurrak hitz egin. Ea zer egin nahi duten. Eta prest ateatzeko. Bada Joritz. Final sartu. Ez bazan bizizi joan sake hori. Eta Espinalek ezin jaso. Ezkerraide. Joritz, pilota botatzen. Badoa. Zalea, apetitxea Erne eta Arresto bikaina. Ezkurrena. Bizi, sota honen zapetitxea. Ezkurrena. Eman dio. Bado Euren. Asko atzeratu. Golea zapetitxea. Eman bizi. Espinali. Antxoa. Ondo Mari Ezkurrena. Kotzeko aukera apetitxeak. Zondiz erdian, Euren botez, bera! Enerdiak eginda dituzte, Espinalek eta Bezitxak. Gorria berriz, 7 tantoan daude. Bada Iker Espinal. Euren boleaz. Zabaldu. Naku zaharroa. Ezitxa, boleaz defenditzen ederki ari da. Hau zatzera, zaila da. Eutxia bere. Atzeratu berriro ere. Nortik, ez dute petrolea ariatzen. Hau. Eutxan txore. Bizi azpirik. Espinal atera behar, eta hor bai aurkitzen dutela petrolea. Apetitxea sosendo abil horratzetik, eta berriro ere, bikote gorriak, denbora eskatu 8 eta 11.
he hecho levantar. Eta dira lau pilotariak. Jon Mariezkorrena da Otio lanak egiten bikote gorriarentzat. Bi atxeen dituzte ja eskatuak. Taktikoki joku aldatu beharra eta ea. Atxeen hau eta ero. Saketz falta. Joritzek. 12 eta 8. Azte oparia Joritzek. Ate haute gaien pilota Espinarek eta Pezutxeak. Eta badoa. Nafarra. Zate luzea. Luzegia. Mateu Gabonak itxiara, opari zopari. Eman paretai, Jori, lasai, eman paretai. Paretai eman, lasai. Eguren nekezu 3 pasa. Eta Espinalek 5 erdia pasa du. Beraz, 2 falta jarraian. 9 eta 12. Zera du Joritzek. Eutxi. Airez. Bizitxokoan. Erki Joritzek gurenen jokaldia. Txaloak pilotalekuan. Esto va bien, ¿no? Es de la hostia, en el bodegón, Amarreta Mabi. Zera du Joritzek. Se oye el murmullo de la gente y todo, Maezunak. Betakadona, botiboleak. Antxonek, zeraman. Kondizerian jo. Eta besiak ez zin. Badatoz. Zamaika eta Amabi. Erdiak hauek ere eginda dituzte. Venga. Badoi guren. Espinal sartu. Hortzu guren botez. Atzera. Abeltzea boleaz. Botez jarri. Zabaldu. Sendo apetutzea. Bainako azalean. Espinale beste bat. Bainatzera. Abeltzea boleaz. Berriro sendo. Hortxe Mariezkorrena. Irutik. Eman dio bai. Airez abeltzea. Bai. Txokoan. Erke. Tanto politxak ari dira egiten eguren eta Mariezkorrenak. Psikologikoki gora doaz partida honetan. Eta berdinketa dugu. Amabina. Tolosarra, pilota botatzen. Bada Joritz. Baizia, Espinarek bera. Espaliko Bartez, bikote gorria aurretik du. Eguren bere denbora hartzen. Zera Tolosarrak, paretarekin. Eztia, zerrez eraman. Espinal
utzi, pelota utzi. Pentsa. Ezkerretan ez da. Oain bai sartu. Gorenek pasatzen utzi. Naztena pabekarekin. Ongi hau zutu. Mandio bai. Kiarria. Golea. Zaintzen. Beste pilota da aizurakin. Ongi antxon. Beste bat. Bain boduz jarri beharra. Zira gojun. Aratze da. Bada Iker. Gozatu. Espinal batera. Hau bai gozatu gula. Boleaz. Bai. Ete txarra. Eta ebiguren. Jarri. Txapagora. Guzti zon eman apesutxea bolea horri. Botea zusantu egin da. Eguren. Hankez ez da bizkorri bili. Eta bera. Amairuna. Espinal. Eta ekin. Paso maezkorena. Guztiak eskatu. Eta gozatu. Boleak nizkona. Espinal. Eskorrez. Komiserian jo. Nizkona hautez. Espinal ezkerrez jarri kantxardin. Bipar eta efektuarekin. Era, man, eguren azte pilota jaso duen. Baina erreutean sartu. Maizkurenak jaso hau ere. Nakua. Eta bigarrenean altxau Maizkurena. Azte erasoa Espinalek, azte defentsa gorriek. Tanto, partieko tantorik ikusgarri nahi guzu dugu. 14 eta 13. Txalo, merezitako txaloak. Malau eta 13. Bada Espinal. Zaga ez da. Zagaldu Maizkurena. Argi bezala. Geizki Maizkurena. Zagaletik. Zatu asko eta gota. Bigarren nakatxa. Maizkurena dena. Bezitxak berriz, ez ditu akatxik. Euren, boleaz. Zoa, baino. Eutxi, euren eta Espinalek zoien egin du. 14 eta 15. Ze jokaldiak egiten dituen Iker Espinalek bere ezkerrarekin, baino. Beritze euren, bere defentsa. Ederki islatzen ari da. Eta hirugarren atsedenaldia eskatute gorriek. 14 eta 15. Gogoratu, finalean egoteko partida hau irabazi behar dutela. Venga, venga, ahorita bien, venga. Más aquí a gozar con la velocidad, no te coja ahí. Vamos, en velocidad. Kantxara berriro lau pilotariak. Tentsioa nabarmena da bigote gorrian. Eguren pilota eskuan. Bere denbora hartzen, eta badoa. Sartu Espinal, Eguren, atzeratu, gero zaila, botez jarri behar antxon. Utzi, Maizkurena, pilotaka plaza, bolea. Enten zerdin, etxeak eskatu.
fresko, ez korna eskubiz. Hortxe osatzeko pilota. Boleaz. Eramana bezitxean. Zabaldu. Zote, Santxon. Ederki ere. Erroteko zulotik, boti goleaz. Bai. Euren. Bai, Antxon, pixka jotzeko. Zabaldu nahi, baino kanpora. Partidako bere lehenak atxa. Eta defentsan lan latza. Egin du. Guztetarrak. Beste berdinketa bat. Joris Prest. Sakearekin mina egiten duen. Zeradu, espina sartu, Toni zabaldu. Aldurekin asko atzeratu, erroteko zulotik, boti golea Santxon. Sartu du. Bada Iker. Latza jo. Joris. Zertxagotez. Arizkorena bostetuk. Zerkada politxa. Ongeazetik aurrera bezitxa. Polita jo. Zerna denborakin. Espinalek utzi. Eta bezitxa gozatu. Atzetik. Eta pixka geatu. Sartu da bai. Ongea bezitxa. Espinalek jokoan sartuko da. Hone zabaldu. Egoren altura zezen ditu. Eta bezitxa gozatzeko pilota. Golea zen ez, korona. Espinal. Zabaldu. Eta txarra. Deia oso nazan. Eta Espinalena. Leku oso txarra zijoan. Gorriak berriro ere. Aurretik. 6 eta 15. Pilotan bila junda joritze guren. Eta denbora hartzen ari bikote gorria. Handi atzelaria pilota. Eta sakeari ekiteko presto lotarra. Eguren. Zakelutzea, paretarekin. Ziak ezin, paso. Emate gosak ezan. Niko itzuetarrak ezin. Lan handia egiten ari da. Pilotari gaztea. Euren. Txau, bai, paso. Zeratu, jarri behar. Ongia bezitxea. Nazkorena. Zerkada horikia, erroteko zula, boti goleaz. Euren. Goleaz zertutzea. Zarteko daka hor. Zentzerian jo. Zizia bizkatu, altura, eta goiko txapara. Dela gutxi arte zituen galdurik. Zituen galdutagorik kapetxeak. Orain, 3 azka. Eta eguren damerezkuna. 18 eta 15 horretik. Joritz. Bote okerra. Zaka pala. Zertxeak paso. Ez hona. Zerean jo. Lasunakin. Hortxe jotzeko pilota. Espina sartu. Joritz. Ongi. Arrizia atzetik. Bada Iker. Espina sartu da. Euren. Honek eratzera. Boti goleazza pesitxa. Frontixan jarri. Arrizeratzera. Goleaz.
Hor, Iñakua, Paz Espinalek, Marezkurrenak, honek ere. Eta hanketara bota dio. Eta erantzunik gabe. 6 eta 8. Handiko partida. Entonces, pilotari oso gaztea. Baina, ofizio handia duena. Goizetarra. Txingopa pasatzen. Eta artean pilotariak gura daten. Merezi dute. Lan handia. Eta horri entzat batez ere tentsio handiko partida. Pasaute mopa, baia prest, pilotariak ere. Espinal. Jake motza, baiztoa, jaso ikerrek. Eta atzera eta zabaldu. Eta zoia zon, egoen atzera katera behar izan da. Aire zezin eutxi, mazazpietan ez hortzi. Espinal eta bezitxak ez dute zerro baiteko. Ikerren xokea. Goleaz joritzek. Ezkerrez jarri. Bipaleta eta hirugarrena ja horrela ateatzen zaiona. Bi tanto lortu ditu horrela. Beste bat egin du. Joritzek eraman du. Oraingoa erantzune bai. Eta 18. Horreko partidan ere emaitza hau izan dugu. Eta da Espinalek. Ezkunak, gutxi. Espinalek zerretorri ere. Beste bipaleta bat. Joritzek Erne. Iñakua. Engainatu Marezkurrena eta Urdinak aurretik. Ze konfiantza duen Iker Espinalek bere ezkerrezkoan. Zera digerrek. Marezkurrenak gaitzi. Gozatu orain. Bada Marezkurrena, Rentzerrian jo. Espinalek sartu. Marezkurrena. Garitza Espinal lautik. Zabaldu, atzuarekin. Bada bezitxea. Honez jo. Baizto jarri eta eutxi. Marezkurrenak. Iñakua nahi zintxokoan Espinale baino galdutakoa. 19. Eta Eguren eta Marezkurrenak laugarren atxeden aldea eskatute. Merezina. Hiru tanto da zerua baino. Inpernuare. Bestiak meretzi doaz eta atera dugu Egurenek. Sakeluzea, gote goleaz, goitzea bezitzea. Mantxokoan. Guztuz gaizkotu, eta Espinalek ederki atera, Marezkurrenak ezin gozatu bain. Iñakua oso atzetik, Erne Eguren, da atzeratu. Seitik abezitzea ederki. Iker. Eskuntza oso ona, botez jarri abezitzea. Egurenek utzi, eta Marezkurrenak atzeratu, airez, eutxe. Hortxe Eguren, abezitzea atzera, boleaz, sendo, goizetarra. Botez jarri behar.
Atera ere. Ongi ez dut. Espinal, lagundut. Atera. Olea, zartutxea. Nora Iker. Zetik jo, eta baute zartutxea. Errezere frandu xerrian. Baiztotu bat etxari, baina. Atera. Baina zabaldu pixkat. Zore. Eguren lautik. Espinal sartu da. Baina zabaldu. Ezi, jageskatu. Ez horrena. Espinal ezkerrez. Niako bat txekoan. Egurenek ez dut. 20. Espinal eta PSV-aren zat. Atzo 22 eta 21 izan genuen, zergatik ez gaur. Berriz ere mopa pasatzen. Ongi etorriko zaie pilotariei, arnaz pixkat hartzeko. La pilotaria prest, denak arnaz estuka. Bada Espinal. Aztiko sakea eta falta! Aurreko epaia falta eman du. Espinal kexu. Baina ze oparia. Garai hauetan, 20. Baina da gutxu esan dugu Espinal eta Pesitxeak ez dela ezer oparitzeko eta baina ze oparia egin duen honen Ikerra Espinalek. 20. Baina asko falta da partidontan. Ate da Joritzek. Joritzea ezkerrez. Zeratu. Bolea, gol! Pesitxearen bolea hori. 21. Tantu batera dute. Larun bateko finala Joritze Gurenek eta Iker Mariozkurrenak. Salaberria eta Alduntzin adi. Eta Zubiria eta Iker Elizegi ere. Kaloak. Joritze Gurenen azken sakea du. Final sartu. Atzeratu Joritzek. Alezitxa. Bai, sartu. Zordixerean jo. Botzez, Alezitxa. Lauterritik. Berriz ere, Zordixerdin. Alezitxa botez. Guren. Gatzera. Berreteko zulora. Batu goleaz. Txapara. Eta Joritze Guren. Eta Iker Mariozkurrena finalean ditugu. 22 eta 20 Joritze Guren eta Mariozkurrena irabazi diete Iker Espinal eta Antxon Apetetxeari oso gertu egon dira Zubiria eta Iker Elizegi larun batean berriz ere txuriz jantzeko, baina Joritze Guren eta Iker Mariozkurrenak beraien lana ondo egin dute. Ederki, partida derra ikusi dugu. Egia esan, lauak bere maila emanaz. Mariozkurrena eta Eguren taktikoki batzuetan ezin izan dute beraien jokua oso ondo bera aukerekin ezin izan dute oso ondo eraman gauzak, baina, partida atera dute, psikologikoki aurrera eman dute, atsedenaldiak berpiztu die, eta oraintxe bertan Iker Mariozkurrenaren hitzak entzungo ditugu Txapasen mikrofonotik. Partidu denetan sufritu behar da, baina gaur zenbat sufritu behar izan den azkenengo momentu arte. Bai, txapelketa luzea izan da, eta azkeneko semifinaleko partidu honetan hola bukatzea, gutzako bihotzekoa emango dugu iaia. Ematen zuen, Espinal eta Pesetxea
ez zirela izango hain kontrarioko gorrak, baina oso gogorrak izan dira. Bai, oso pareja kompleto egiten dute, apezetxeak dena defenditzen du, Espinal oso peligrosoa da, gaina gaur beraiek ez zeukaten ezer galtzeko, eta Espinal hor aurrean oso arriskutsua da guztientzako. Iker, tanto guztiak importanteak, baina 29 eta saka falta egitea kontrariak horrek asko balio du. Bai, gutzako 29ko hori klabe egon da, eta, bueno, sake falta izan da, baina dena delakoa gu oso pozik gaude, oso partido zai izan da, nervioso hasi gara, berehala nekatzen ginen, betetzen ginen, da zai ezain zaigu buelta ematea, baina gutxienez buelta eman diogu bukaeran da irabazi du. Bueno, finala Zaharraberria alduntzinen kontra. Lehen ere jokatu zen duten, eta orduan 22 eta 9 galdu egin zen duten. Zue baino gehiago izan ziren orduan, ze pasatuko da larun baten, Iker? Ez dakit ez, bi partio jogatu ditu beraien kontra, lehen iziko ligaskan 22-21 galdu genuen ebai, 21-17 irabazten joan da gero. Beraz, ez dakigu nola, partio bakoitza gainera udan, hainbeste partioekin, partio bakoitza mundu bat da, eta gutxienez lasai hasten garen, gure partioan sartzen garen, da beraiek ez du joazen olatakada handi batzuekin, eta gutxienez partio polita egiten dugun. Ez da pelotaleku erraza Antigokoa atzelarientzat, zer modu zaude, hemen? Ez da erraza, ez, hau lehenbiziko urtea da jokatzen, kriston ilusioekin etorri naiz, betidanik jokatu nahi izan dut pilotaleko honetan, distantziak eta asko gustatzen zaizkit, eta disfrutatu egiten dut, ez? Denboraldi luzean zehar egon naiz jokatu gabe, eta hemen nik uste frontoietan hartu dela aurten konfiantza. Eta gustu ematen duena, jendeak, ez da, ikusi partidu bakitzean, zenbat jende dagoen zunatzetik horrek gustu ematen du. Bai, ez, armarritara begiratu eta armarriak beteta ikustea guretzako oso pozgarria da, ez? Guretzako, pelotantzako eta guztientzako, ez? Azkenean profesionalak hartu dut foko guztia, baina holako torneo batean, txapeketa batean, hain berezia den txapeketa batean, armarriak beteta ikustea, zoragarria. Jarraitzen galtzera txapeketa YouTube bidez, partidak eta ematen ditugu. Batzuk jarraitzen ari gira, beste batzuk urrengo gunean, edalduten ez du jarraitzen duzu, ikusten aldi duzu? Bai, ni adituan guztiak ikuste ditut, atzo bertan lanean nengoela beste parte ikusten nintzen, da iaia bihotzeko ematen zidan, eta bukatuta berehala Jorritzi deitu nion, hitz egiten on ginen, kriston aukera polita geneukala finala iristeko, gure esku zegoela, eta bai, ez, txapelketa osoan zehar, kontrarioak ikusteko, gure partioak eta katxak ikusteko, oso baliagarri ikusi dugu YouTubeko hori. Eskerrik asko Iker eta zorionak. Bai, zuri, mi esker. Joritz egigurenekin ere egin behar ditugu. Pozik, azkenengo momentura arte, izardi asko aterata gero Joritz, pozik orain. Ba, egia esan oso pozik. Partidua ez dut bate guztua golaztu, hasierako tantotikan lotuta, atzea eta atzea, Ikerrek aurre nahizu nahi ziten, eta orduan atzea hasi naiz, eta egia esan oso guztua ez dut golaztu, baina, bueno, irabazi dut, eta horre balio gaur. Galtzen hasi zerate, nabarmen, bukaeran partidua orekatu da, baina egindako paria bestek eta batez ere Espinalek adutako sake horre bai balio du izan duela, ia partidu guztia aina. Bai, egia esan hasieran, 8 bat, ez da izan bat hasieran galtzen, gero remontatu dut, eta berriro alde indigoe, hor pareko jungea, eta azkeneko momentun berriro aurre hartuko, eta bai, Ikerre kriston oparia indigo Espinalek, ospatzeko muguko egia esan, eta horrekin arnaz pixkat hartu, eta txorakerikin gabe azkeneko 3 pelota behe galduitu, eta hola izan da. Bueno, 3. aldiz izango zerate Salaberria eta alduntzinen aurka txapeketa hontan. Bai, egia esan aurten oitokatua. Hasierako grupotan behaien kontra partidu oso nahi genuen. Galtzea tokatu zitzaigun 20 eta 20, baina partidu ona. Bigarrenen kriston repaso eman zigoen, eta bueno, behintza burun bauko gerra ematea ukaula, eta horrekin etorriko ga. Zer pasatuko da, nola ikusten duzu finala? Nik uste nabarmen behaie favorito diala, baina partidu batea ezin da ezer jakin. Eta gu ezer galtzeko gabe etorriko ga, eta gure ematea etorriko ga. Inungo beldurri gabe eta dena ematea. Eskerrik. Etxean ateatzeala, etxea jun behar. Guztua o aserre, baina ez da besteik. Eskerrik asko Joritz eta zorionak. Antxon, apezetxea goizotararekin. Antxon, pena txapelketako bigarren fasea batetik, 3 partiduak maila ona emanaz, galdu egin dituzu eta gaurkoan bereziki pena, ezta? Bueno, bai, egia esan semifinala eta mintzaten naiz oso gustora ibili. Aurreneko partidun, geizkiren izan nahitu, baina ustez bintzaten nola gehi gire gozatu pilota, eta gero biharrenan ja justu, golpez txispaztare bai. Gaur behintzat galdu dut, beste modu bat ere gatuta ez. Behintzat gozatu dut, eta
galdure gutxi xamar, eta bueno, eintzat torneo hori bukaera nahiko ona, ongi jokatuta, main dio. Bai, nahiz finalerako aukerarik ez izan, dena eman duzuela garbi dago. Bai, guk ez ginen aukerik gan, mino hemen dena ematera tere barra do, eta bai, pues, oixe, bai. Azer, bereziki bigarren partean, azer defentsa lan egitea tokatu zaizun, partiduko txitan joko zegitun garbezan hainbat bolea. Bai, biek gaina jotzaile dira, eta haie gatetzen zuten pilota pisu geixo zuen, eta geixo kostaten zian, ez, eta, bueno, defenditza tokatu da, eta bolea ez dut, oso munduko bolea ikan hobena, baina, bueno, nahiko eraman mintzatin du, eta gustora, esan nahiko gustora. 29 irabazten, Ikerrek sakea falta. Asko bali izan dorrek kontragintzak eta zuentzak sekulako galera. Bai, hor ja 39 hor importantea zen tant hori ez, baina, bueno, esan holoko hutsak, hola jokatuta, arruntongi jokatu dut, eta tantoke asko gintxo, eta, bueno, ez ginen deus jokon, eta zein godu ba, baina, ez. Esan arrun oso gustore jokatu dut Ikerrekin, eta, bueno, beste baten jokatzeko aukera duan. Bueno, finala larun batean, zure herriko Salaberriak alduntzinekin, Eure Mari Ezkurrenaren kontra, nola ikusten duzu partidu hori? Bueno, hain debutatu dula, eta niretzako fronto jontan behintzat, alduntzinek asko jokatzen du, Ikearri jokatzen du atze hortan, eta Iker dena badaki nolako den, ez? Niretzako favoritozio hoi kategoria, Iker eta alduntzin. Bueno, partio ireke ikusten dut, oike asko jotzen dut eta, bueno, ikusiko da bertze pasatzen. Vale, zuri, venga. Entzun ditugu hitzak Iñaki Elortzaren mikrofonotik. Ilundu du hemen Antigon, jaialdi ederra ikusi dugu. Eta larun batean, 11-etatik aurrera izango ditugu finalak, hasteko nesken artekoa, Leire Garaik eta Miren Larrarte jokatuko dutena. Promese mailan Zabala Gaskue, De La Fuente eta Gamboaren aurka, eta nagusietan Salaberria eta Alduntzin, Joritze Guren eta Mari Ezkurrenen aurka. Final ederrak, jaialdi ederra, eta, bueno, larun batean, 11-etan, ona etorri nahi bali mazue, ongi etorriak izango zeate, bestela hemengo kanaletik, Antigoko pilotazaleo kanaletik ikusteko aukera izango dituzue zuzenean finalak, goratu larun batean, 11-etan, beraz, ondo izan, larun bat arte, eta entzungo beha, gero arte.